Oiartzun dudik gabe iruditzen zaigu ja aldaketa bat emateko garaia dela. Ja aldaketa bat behar dugula, alternatiba bat planteatzen dugu, parte hartzetikan eta gardentasunetikan. Usten dugu ezinbesteko dela auzoan bizi berritzia, auzoan bizi berritu berria oiartzuarran bizi kalitatea hobetzen dutelako. Ez da hau gatazka nola bukatu berdin erabakitzeko momentua, baizik eta farolak, asfaltatutako biriak, espolilluak, paseuak, azkenin ekipamenduak, nola izan behar duten gure herrian, eta uste dut hortako garaia dela, horren aldeko apostu bat egiten dugu, eta Oiartzungo gaztiai, Oiartzunen eta Oiartzunen ongi bizitzeko eskubiria bermatzen saiatuko da.